elkarrizketa hezkuntzaren inguruan izango denez, nik hasi baino lehen pare bat ohar egin nahiko nituzke. Batetik, Zarauzko Salvatore Mitxelena ikastolaren kasua aipatuko denez, esan gertutik ezagutzen duela kasua, bertako guraso naiz, baina bai argi utzi nahi dut, hemen esango ditudanak nire iritzi propioak direla, eta ez dudala inundikan ere ikastolaren hitza ordezkatzen. Beste alde batetik, publikoa deitzen den eskola horren inguruan esango ditudanak ere nolabait ezagutza minimo batekin esaten ditudala, azkenengo 7 edo 8 urteak bertan irakasle lanetan daramatza dalako, eta azkenik, enukela gerra banderizo batean sartu nahi, enuke polemizatu nahi inorrekin, eta errespetu guztiz saiatuko naiz adierazten nire ideiak, naiz eta jakin badakidan, batez ere publiko deitzen den eskola horretako langile eta guraso batzuk ez dituztela gustoko izango nire iritziak. Eta, segurazki ikastolako zenbaiti ere ez zaizkie gustatuko, edo gutxienez ez dira ados izango nik esango ditudanekin, baina, nik uste dut ikastolen aurka argudio asko entzuten direla, ni ere kritiko naiz ikastolekin zenbait kontutan, bitxia da, hain zuzen dira gutxien entzuten diren kontuak, baina, iruditzen zait beste zenbait alorretan, ikastolen aurka ematen diren zenbait argudiok erantzun bat ere merezi dutela, eta gutxitan entzuten direla horrelako ahotsak, nahiz eta izan badiren. Zarauzko Salvatore Mitxelena ikastolari jarritako 150.000 euroko isun horren inguruan, kontua hasten da duela 2 ikasturte, 2023-2024 ikasturtearen aurre matrikulazio garaian, garai hartan Eusko Jaurlaritzak dekretu berri bat atera zuen, aurre matrikulazio araudia eta nolabait aldatuz, teorian behintzat, beraiek zaurgarritzat jotzen dituzten ikasleen banaketa nolabait ekitatiboago edo egiteko. Hor kontua da, Zarautzen historikoki ikastolan etapa horretan, HH2ko etapan, normalean 3 gela ateratzeko adina hor matrikulatzen zirela, baina aurreko ikasturtean, bereziki jaiotze tasa baxu baten ondorioz, 2 gela izan zirela lortu zituenak matrikulazioan, Salvatore Mitxelena ikastolak. Eta Jaurlaritzak datu hori aprobetxatu zuen, esateko ikastolari ez hemendik aurrera, gehienez ere 2 lerro izango dituzue. Orduan ikastolak hasieran uste zuen akats bat izango zela, ez zirela ohartu aurreko ikasturte horretako jaiotze tasa baxuaren inguruko datu horri buruz edo, eta hala hasi ziren helegiteak eta jartzen, baina, gerora ikusi zen helegite guztiei muzin egin eta berearekin jarraitu zuela Jaurlaritzak, eta nik uste garbi adierazten duela hor, Zarauzko ikastola ahultzeko borondate bat zegoela horratzean, ez? Eta, egia da garai hartan, ikastolako gurasoak ez genuela ulertzen zergatik, lekua izan da soberan, ezin zuten beti egin izan duzen bezala ordura arte familia batzuek ikastolan matrikulatu, hala erabaki zutelako, dena delakoagatik. Eta horren inguruan protesta eginaz eta zarata pixka atera genuen. Eta zarata horren kontestuan edo horren ondoren agertu zen bideo bat, Urola Kostako Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformak argitaratu zuen bideo bat, Gasteizko parlamentuan egin zuten agerraldi bat. Eta, han erreferentzia egiten zioten, ikastolako zeharka nahi balin bada, ikastolako gurasok egin genuen protestaldi horri, eta nik uste dut harrezkero Zarauzko ikastola bai egon dela nolabait begi puntuan, ez dut esan nahi bideoaren ondorio bakarrik izan denik, isunaren kontu hau, baina bideoarrek ere lagundu zuen, bideo horretan, Zarauzko ikastola nolabait begi puntuan jartzen, eta horrexegatik hartuko dugu bideo horretako zenbait pasarte, gure argudiak eta edo nolabait mahai gainean jartzeko. Ikastetxe aukeratzeko 5. arrazoia.
familia ereduak. Polo berdinekoak erakarri egiten gaituzte, bestela ikusi zein lankide edo parkeko zein beste gurasorengana hurbiltzen garen. Eta ikastetxe aukeratzerako orduan, aizue, kolore berekoak ikastetxe berdinetan pilatzen dira. Daltonikoenak ere ikusten du hori. Eta horrek izen bakarra du, segregazioa. Gu ere ados gaude gaiari gaia heltzea lehentasunezkoa dela esaten denean, eta aurten azkenean etorri dira aldaketak. Egia da, eta arrazoi dute, indarrean sartu diren neurriek ez dute segregazioa konponduko, baina gutxienez ez aldu gaia mai gainera ekartzeko balio izan. Orain arte etzen gaiari buruz hitz egin ere egiten. Ez arazorik ez zegoelako, ze barkatuko diazue, baina ikastetxe aukeratzeko eskubidea beti urratu izan zaie familia batzuei. Ez dute beste aukerarik izan, baina hori ez da inor gogoratu. Eta orain, ikastetxe aukeratzeko eskubidea aldarrikatzen dute batzuek, eskubide kolektiboaren gainetik eta laino guztien azpitik. Hau da esaten nuen erreferentzia ez, zeharka nola aipatzen duen, laino guztien azpitik ikastetxe aukeratzeko eskubidea defendatu genuela. Berak horra aipatzen du segregazioaren arazoa, diruz, ekonomikoki batzuk ezin dutelako nunbait aukeratu ze ikastetxetan matrikulatu, horri buruz beranduago hitz egingo dut. Hau izango litzateke isuna iritsi aurretik publikatu zen bideo bat, esan baita ere, zati batzuk jarriko ditugula, baina bideoa osorik sarean topa zen dezaketela, arazorik gabe. Eta orain jarriko dugu beste mozketa bat, kasu honetan isunarena publiko egin ostean, Lourdes Imasi, IG elkarteko lehendakari edo presidente denari egindako elkarrizketa baten mozketa. Beste kasu bat asko aipatu den azken egunotan Zarauzko ikastolaren egoera da eta bere kontrako isuna, jakin berri duguna da Hezkuntza Sailak Salvatore Mitxeleana ikastolari 140.000 euroko isuna jarri diola orain 2 urte, zuzen matrikulaz kanpoko 8 haur hartu zituelako. Zer iruditu zaizue neurri hori? Nik uste dut kontu honetan argiak izan behar garela, ez? Ari gara hitz egiten lege urraketa batetaz, gai oso sensible batetaz, ez? Inklusioa, bizikidetza, aukera berdintasuna eta abar, ez? Horretaz ari gara eta ez beste ezertaz, ez? Araudiak jasotzen du, eskola inklusiboa lortzeko, ez? Aukera berdintasuna eta bizikidetza bermatzeko neurri batzuk hartu behar direla eta dira orain arte komentatzen ari garenak, ez? Alde batetikan eskaintza egokitua izan behar dela, ez? Eta bestalde jasotzen du baita ere plazak erreserbatu behar direla, ez? Orain 3. ikasturtez, ikastetxe guztiek plaza batzuk erreserbatu beharko dituzte, ez? Eta ikasle guztiak ez dira sartzen ikastetxeetan, ez? Ikastetxe batek izan ditzake eskaera bat, baina adibidez eskaera guztiak ez dira sartzen, plaza batzuk dira mota batetako ikasle zaurgarrientzat eta besteak ikasle zaurgarrientzat, ez? Eta hor egon da lege urraketa horretaz ari gata, ez beste ezertaz. Nik uste dut hori argi izan behar dela, ez? Eta horretaz hitz egin behar dugu. Horretaz hitz egin behar du eta besterik ez. Egia da, hartzen ari direnen neurriak, eta gu horretaz aritu gara, ez dira nahiko, neurriak hartzen direnak ez dira nahiko, baina esan behar da baita ere, neurri gutxi batzuk hartu dituela Hezkuntza Sailak, ez? Inklusioa lortzeko gure hezkuntza sisteman eta ikasle guztiek eskubide berdinak izateko eta lege urraketa arlo honetan eman da eta ez ezertan. Ez dakienarentzat EIG akronimoa da Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioarena. Esan, hauentzat Euskal Herria, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara mugatzen dela eta dela 3 lurralde horietako publiko deitzen diren eskoletan guraso elkarteen konfederazio bat, garrantzitsuena. Eta bere presidentea, behin eta berriz ez, elkarrizketa horretan saiatu zen nahazten kontua eta aipatzen isuna izan zela zaurgarrien indizeak eta zaurgarrien plazak ez errespetatzearren, ez? Eta hori ez da egia, hori gezurra da, behin eta berriz esan arren, gezurra da. Zarauzko ikastolak beti gorde zituen Jaurlaritzatikan, Hezkuntza Sailetik, ikasle zaurgarrientzako gorde beharreko plaza kopurua eta horretzen inolako arazorik izan. Arazoa beste bat izan zen, ikasle batzuei, 8 familiei zuzen ere, ez zitzaiela uzten, nahi zuten ikastetxean matrikulatzen, nahiz eta horretarako inolako arrazoi objektiborik ez egon, ez?
Baina, bueno, nik ez dakit ze interes duen pertsona honek hor gaia nahazteko, baina berak esaten duena ez da egia. Zer da Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa? Nondik atera da? Publiko hitza zentzua galtzeraino bihurrituz zaku berean sartzen ditu guztiak. Paradoxikoa gainera, publikoaren ideia nola aldatzen duten batzuek erabilera eremuaren arabera, komeni zaienaren arabera. Publiko hitzaren esanahia zentzua galtzeraino bihurritzen omen dugu batzuk, ez? Bereziki, hezkuntza publikoaz aritzen garenean. Bueno, ez dakit. Egia da, publiko hitzak beste hitz askok bezala, dira asko izan ditzakeela, baina behar bada, mendebaldeko gizarte kapitalistetan nagusitu den adiera bat dela, ez? Eta guri hitz egite baldin badigute, ez dakit, Italiako edo Austriako eskola publiko bati buruz, ez dakit zer irudikatuko dugun, baina burura etorriko zaigun eskola eredua izango da segurazki Italiako edo Austriako edo dena delako estatu batek finantzatu eta kontrolaturiko eskola bat, ez? Etorriko zaigu zentzu hortan burura. Claro, ikastola batek publiko hitzaren adiera horretan eluke tokirik, ez? Ez baitago guztiz behintzat estatu baten kontrolpean. Baina, claro, berak adierazpen horiek egiten ditu Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformaren izenean. Euskal Eskola Publikoa. Nire galdera, non dago Euskal Eskola Publiko horren atzean egon beharko luken Euskal Estatua? Niaki dela ez dago, ez? Euskal Eskola Publikoa deitzen duten horren atzean dagoen estatua Espainiar estatua da. Bai? Espainiako erresuma dago horren atzean. Beraz, ez dakit nork egiten duen publiko hitzaren erabilera okerragoa, bai? Ikastolak publiko direla defendatzen dugunok, edo hemen ditugun eskola publiko horiek euskal eskola publikoak direla diotenek, gutxienez, zalantzan jarriko nukenik. Nazioartean homologatuen dagoen publiko hitzaren adiera horrekin, zoritxarrez euskaldunok ez dugu ezer, ez dugu hezkuntza publikorik, ez dugu garraio publikorik, edo osasun publikorik, edo justiziarik, ez? Hori da gure zoritxarra. Dei dakiokegu Euskal Eskola Publiko, baina nori egiten dio horrek mesede. Nik uste dut hori solitariora trampak egitea bezala dela, ez? Euskal Estatua berreskuratzen dugun egunean, lortze baldin badugu behintzat, orduan hitz egin genezake Euskal Eskola Publiko bati buruz, bitartean nik uste dut, gure buruari kalte egiten ari garela eta arerio eri mesede, ez? Beste adiera posible bat, publiko hitza etimologikoki latinetik populu hitzetik omen datorrez. Orduan populua herria, zer zentzu hortan, ez? Ikastolak baino herrikoiago, bere sorreran behintzat, herritik sortu ziren, ez? Herritar xumeen esfortzu eta txanponei esker. Orain 140.000 euroko isuna ordaindu den moduan, ez? Patrikak ederki astindu dizkigute, gurasooi, irakasleei, langileei, Euskal Herri osotik iritsi dira diru laguntzak, eta horrek ere adierazten du, ez? Nire ustez zeinen publiko sentitzen dugun askok ikastola. Jakin nahiko nuke egunen batean publiko deitzen diren eskola horietako bati isunen bat jarriz gero, zenbat langile eta zenbat guraso jarriko luketen dirua borondate euren poltsikotik, jakin nahiko nuke. Saiatzen dira hezkuntza proiektuan dauzkaten ezberdintasunak azaleratzen. Horretan indar handia jartzen dute handia. Hainbeste non herritar askori ahaztu egiten zaien ikastetxe guztietan marko juridiko bera jarraitzen dela. Eta derrigorrez denek bete behar dutela kurrikulumak zehazten duen irtera profila funtsezko konpetentzietan. Eta horretarako oinarrizko jakintzak eta ebaluazio irizpideak hartu behar dirala kontuan, eta bar. Askori ahaztu egiten omen zaio ikastetxe guztietan marko juridiko bera jarraitzen dela. Lasai, ez da nire kasua, oso konstiente naiz hasiko orain defendatzen ikastolak Euskal Hezkuntza Sistema Nazionala direnik, ez da gutxia horik ere,
Naiz eta horretarako sortu ziren, bai? Helburu hori zuten, naiz eta gaur egun oso errekuperaturiko proiektu bat izan, eta hori onartzeko ez dut inolako arazorik. Ikastetxe guztietan marko juridiko bera jarraitzen dela, bueno, bai, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxe guztietan, bai, Nafarroa Garaikoetan, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberekotan ez da marko juridiko bera jarraitzen, bai. Hor ere berriz ere ez dakit, zu konstienteak batzuetan fallo egiten digun edo zer, baina ezin dugu hori esan. Eta hori esan da, aipatu nahiko nuke, askotan, zenbait lankiderekin eta lagunekin ere aipatzen den argudio bat, ez? Eta askok esaten dute, ikastolek bere garaian izan zuten funtzio bat, baina gaur egun funtzio hori galdu dute, sare publikoan euskeraz ikasi daiteke. Normalean ahaztu zaie gehitzea Euskal Herriko zenbait tokitan, sare publikoa edo publikoa ditzen den sare horretan euskeraz ikasi daitekeela, beste zenbait tokitan ezin da ikasi. Ahaztutzen zaie era berean, beste zenbait toki horietan ikastolak egon daitezen eta bideragarriak izan daitezen beharrezkoa dela euskerak egoera osasuntsu ona esan behar nuen, baina ez dakit hori ja dagoeneko inon baduen. Osasun aldetik hain gaizki ez dagoen lurraldeetan ikastola potenteak behar dituztela, gero Nafarroa garaian hegoaldean edo ekialdean, Lapurdin, Baxe Nafarroan eta abar, ikastolek aurrera egin ahal izan dezaten, ez? Hori ahaztu egiten zaie. Eta gainera, askotan hori esaten da, ez? Ez nik ikastolak, Gipuzkoako ikastolak ez diet zentzurik ikusten. Lapurdikoak bai, haiek defendatzen ditut, baina gero hitzetan gelditzen da, ez? Herri urratsen eta salbuespena dira. Nik ikusten dituan eskola publiko deitzen diren eskola horietako gurasoak oso gutxi dira, eta normala da neurri batean. Baina, lehen nioena, ez? Kontua ez dela, ikastolak ez zirela sortu hezkuntza euskeraz izan zedin, bai? Eskolan dena ez da ze hizkuntzatan hitz egiten den, edo segurazki ez da hain garrantzitsua, noski garrantzitsua izanik, hezkuntza sistema guztiek ezkutuko helburu badute, aitortuko ez dutena segurazki hola zuzenean, baina, hezkuntza sistema guztiek patriota zintzoak eta leialak eta ahal baldin bada obediente eta kritikoak sortzea dute helburu, ez? Eta, euskaldunok momentu batean konstiente izan ginen horretaz, eta esan genuen guri hezkuntza sistema frantsesak eta espainolak ez digu balio, guk gurea egin behar dugu, ezin dugu saiatu besteena moldatzen, bai? Besteen kabian txoko bat egin edo gurea propioa sortu, gureari ekin genion, eta, egia da, oso errekuperaturiko proiektua dela, eta nik hori ez dut ukatuko, baina hasierako helburua hori zen, eta nik uste dut gaur egun ere erronkak hortik jo beharko lukeela. Duela egun batzuk 3 urteko alaba galdetu zidan, ama, zergatik joaten dira gure lagun batzuk lasailera eta beste batzuk ikastolara? Pentsatzen jarri nintzen, baina ez nuen jakin erantzuten. Eta gaur-gaurkoz oraindik ez dakit. Eskaintza publikoak eskaini ezin dezaken zer ematen die herriari. Nazio ikuspegia aipatzen dute batzuek, eta egia esango dizuet, gure zonaldeko eskola publikoetan hori ez da bereizgarria. Eta guk ere lagun ditugu administratiboki beste lurralde batzuetan dauden ikastetxeetako ikasle eta hezkuntza komunitateak. Ez, gaur egun argudio horrek ez du balio. Nazio ikuspegiaren argudioak ez omen du balio. Gure etxean hori egia alima da oso oker gabiltza behintzat, ze gure seme-alabak neurri handi batean arrazoi edo argudio horrexegatik doaz ikastolara. Ez dakit, gai honekin adibide asko jar daitezke. Bat jartzearen, gero beranduago agerraldi horretan sekulako garrantzia eman zion titulartasunari, ez? Titulartasunari dagokionez, Zarauzko ikastola guraso kooperatiba batena da, eta kooperatiba hori Euskal Herri osoan zehar zabalduri dagoen ikastolen elkartean sare horren barruan dago, ez? Beraz, nazio ikuspegia zentzu horretan lurraldetasunaren aldetik behintzat bermatuta legoke. Aldiz, gure zonaldeko publiko deitzen diren ikastetxe horien titulartasuna, azken zeraraino joz gero behintzat, Espainiako estatuarena da. Espainiar erresumaren titularitatea dute eskola horiek.
Espainiako estatuarentzat, Espainiako erresumarentzat, teorian behintzat eta ofizialki Euskal Herria ez da existitzen. Bai, ez da existitzen Euskal Herririk, Euskal Naziorik ez da existitzen. Eta teorian behintzat dio, ze praktikan jakin badakite Euskal Herria existitzen dela eta mendeak daramatzate ez, Euskal Herriaren existentzia horrekin amaitu nahian, ez? Espainiar estatuak eraman nahi du Euskal Herria beste hainbat herrirekin egin duen moduan, herrien hilerri batera eraman nahi du. Orduan, zentzu hortan esatea, nazio argudioak ez duela balio, ez dakit. Bertan lan egiten duten langileen ikuspegia berdina izan daitekela, edo are abertzaleagoa izan daitekela eskola publiko deitzen diren horietako zenbaiten kasuan ikastoletan lan egiten dutenena baino, ez dut ukatuko, naiz hortan sartuko, baino titulartasunari erreparatze baldin badiogu behintzat, kontxo, deigarria egiten zait. Edo beste adibide bat jartzearren. Garaztar bat, euskeraz, axularrek baina maila hobea baldin badu. Baldin eta espaldin badu bermatzen espainolezko C bat maila duela, espainolez primeran hitz egiten duela, automatikoki ezin du lanik egin euskal eskola publikoa deitzen dugun horretan. Bai, nahitaezko baldintza delako, nahitaezko baldintza, eta hizkuntzari dagokionez hizkuntza bakarra da, nahitaezkoa besteak merito moduan puntuatzen dute, baina ezinbestekoa den hizkuntza bakarra, euskal eskola publikoa deitzen den horretan lan egiteko, espainiera da. Espainieraz ez dakien inork ezin du lanik egin euskal eskola publikoa deitzen den horretan. Bai? D ereduko ikastetxe batean euskerako irakasle izateko ere, nahita ez demostratu behar da espainola menderatzen dela. Hortaz, nazio ikuspegiak espaldin badu balio, argudio moduan, agian ez du balio eta oso kargabiltza, baina uste dut ez dela horrela. Eta segregazioaz ari garela, ezin euskararen erabilera aipatu gabe utzi. Orduan eta ikastetxe homogeneagoa, orduan eta euskara gehiago entzuten omen da patioan, jakina. Baina euskararen sustatzaile ezinbestekoak diren horiek jakin beharko lukete gure herrietan ez dutela inolako meriturik. Koloretsuak diren eskola publikoek euskaldutzen baitituzte etxetik euskara ez dakarten neskamutilak. Hala ere, azken neurketek euskararen erabilera jaisten ari dela diote, baita gurea bezalako arnasgunean ere. Eta horren aurrean zer egin behar dugu? Aurre euskaldunak eron artean pilatu? Benetan? Euskara salbatzeko ideia hoberik ezean, bizarrik moztua ezin da jarraitu beharko dugu. Hor bideoan, nik uste dut, uler daitekela Urola Kosta arnasgune bat dela, eta nik uste dut hori ez dela horrela, ez? Nik uste dut Urola Kosta, eta gure kasuan Zarautz ezin dela inolaz ere arnasgune bat kontsideratu. Oso okerrezpalimanago, azken kale erabilera neurketetan euskararen erabilera 50%an zegoen, eta laizter uste dut egitekoak direla neurketa berria, lepoa jarriko nuke hortik bera, nire ustez desentez bera kokatuko garela. Eta, arnasgune izaera baduena Zarauzko ikastola da, eta berak bideoan esaten du ez omen dugu inolako meriturik horretan, aur asko edo ia guztiak etxetikan euskaldunak joaten omen direlako ikastolara. Horren inguruan, bere garaian, soka handiak ekarri zuen bideo batek, non ikastolako guraso batek, euren alaba ikastolan matrikulatzeko arrazoien artean, hori aipatu zuen, ez? Patioan euskara entzuten dela Zarauzko ikastolan, eta hori egia da. Eta beste ikastetxetan ezin dugu tamalez hori esan, ez dakit, zen neurritan, baina espainola ere asko entzuten delako beste patio batzuetan, hori egia da, eta egi hori izateatik sekulakoak entzun behar izan zituen, sare sozialetan eta bar, niri, egiak mingarriak baldin badira ere, egiak diren bitartean egiak esatea, eliguke beldurrik eman beharko, da, zentzu hortan, nire babes osoa guraso horri, eta kritika, ikastolako komunitatearen baitan ere, jende askok ere esan zuelako agian adierazpenak ez zirela egokienak, ez dakit, egokiak ziren edo ez zuen gezurrik esan. Jakina, berak ere esaten du, ez?
aurre euskaldunak euren artean pilatuta euskara salbatuko dugu? Gero hitz egingo dut euskara salbatzearen inguruan. Baina nik argi duana da, ez dakit meriturik dugun edo ez ikastolako gurasook, kontua da martxa honetan laster aurre euskaldunak edo etxetik euskaldunak datozenak euren artean pilatuta ere lanak izango ditugula euren artean euskaraz hitz egin dezaten. Etxetik euskara ez dakarten aurrena arazo bat baita, bai? Eta, hor ez da xenofobiarik, ze berdin zait atzerritarrak izan, migratzaileak izan, edo 8 abizen euskalduneko aurrak izan. Etxetikan euskara ez dakarten aur horiek euskaraz jartzea, euskaraz lanean, euskaraz bizitzen jartzea, zaila da, lan nekeza da. Nik ez dakit zein den ehunekoa, baina oso ehuneko altua behar da, errealitatean gero gela horrek euskaraz funtzionatu esan. Etxetikan euskaldunak diren aurren kopurua ez denean oso handia, praktikan oso zaila da gela horrek euskaraz funtzionatu esan. Oso polita gelditzen da eta oso aurrerakoia eta oso progrea, eskola koloretsuen eta kulturaniztasunen kontu hori, baina gero errealitate gordina da ikastetxetako patioetan espainola dela nagusi. Hori esan da kritika ikastolari, edo autokritika nahi baldin bada, nik uste dut Zarautzen ikastolaren arnasgune izaera hori arriskuan jarri gabe, urte luzez, etxetikan euskaldunak ez ziren aur gehiago hartu behar zirela, ze belaunaldi askotan, ia ehuneko 100 topa genezake ikastolan etxetik euskalduna dena. Eta hortaz, berak aipatzen duen segregazio horren inguruan ere hitz egingo dut aurrerago, baina egia da, banaketa orekatuago bat egin zitekela arnasgune izaera hori arriskutan jarri gabe. Baina berriro diot, kopuru batetik aurrera, etxetikan euskara dakarkiten aurren kopurua edo unekoa ez denen iristen, ez dakit zein mailatara, baina oso altua dela esango nuke, oso zaila da gela horrek benetan euskaraz funtzionatu esan. Eta, hori, ez da segurazki politikoki oso zuzena izango, orain esan dudana, esaten ari naizen ideia hau, baina niri dagoeneko berdin zait. Ez ditut, noski, migratzaileen seme-alabak kriminalizatu nahi, eta migratzaileei buruz ari naiz, noski, aurroiek normala den bezala, ez dakartelako etxetik euskara. Ez dute inolako errurik, segurazki biktimak dira, baina euskararen normalizaziorako oztopo badira, naiz eta errurik ez izan. Eta horretaz, hitz egin ezean, nik uste dut jai dugula. Noski, euskaldun autoktonoak, edo ez dakit nola esan, segurazki, munduko biztanleria aberatsenaren, ez dakit, ehuneko 3-4 edo 5 artean egongo gara, privilegiatu batzu gara ekonomikoki, eta ondoan ditugu beste herrialde batzuetatik etorritako migratzaile hauek eta migratzaile hauen seme-alabak ikastetxetan, eta noski hor guk erantzunkizun handia dugu, eta merezi du egoerak hausnarketa bat, eta 2, eta 3, eta hausnarketatik ekintzetara pasatzea, hori horrela da, baina horrek ez du kentzen bestea. Eta ehuneko batetikan bera oso zaila da, oso zaila. Gainera, eta horretaz ere ez da hitz egiten, baina ez da gauza bera etxetik dakarren hizkuntza espainola izan, edo beste edozein erdera izan, ze alde dagoen aur hori euskalduntzeko orduan askoz, errezagoa da etxetik espainola ez den beste edozein erdara dakarren aur bat euskalduntzea, etxetik espainola dakarrena baino. Baina kasualki, ona hegoaldera, kasualki, gehien iristen diren migratzaileek espainola dute, hizkuntza naturaltzat, eta iparraldera iristen direnek frantsesa. Eta horrek asko zailtzen du aurroien euskalduntzea. Baina horretaz ere, ez da hitz egiten. Euskara salbatzeko ideia hoberik ezean bizarra moztu gabe, bizarra egin gabe
jarraitu beharko duela esaten du bideoan, eta horri heldu nahiko nioke, segurazki, elkarrizketa honetatik gehien interesatzen zaidan zatia delako, eta segurazki gai honi buruz apenas ezer eztabaidatzen den hezkuntza komunitatea deitzen den horren baitan. Hor bada esaldi bat, Txillardegiren esaldi bat, oso ospetsua, eta nire ustez arrazoi guztia duena, eta ikuspegi kritiko minimo bat duen edonork onartu beharko zuken esaldi bat dela iruditzen zait. Eta Txillardegi gogorarazten digu, euskara estatu batekin agian ez dela salbatuko, baina ziurra dena dela estaturik gabe euskarak jai duela. Estaturik gabe euskara desagertu egingo dela, nik uste dut hori horrela dela nabarmen, bide horretan goaz. Eta beraz, euskara salbatzeko zer hezkuntzatik? Euskara salbatzeko ikastolak ez du euskara salbatuko. Frantziar eta Espainiar eskola publikoak ere ez dute euskara salbatuko. Euskara salbatzekotan estatu batek salbatuko du. Eta orduan bitartean zer? Eskoletan, ikastoletan zer egin genezake bitartean? Bitartean egin genezake horren inguruko pedagogia nire ustez. Gure ikaslei azaldu beharko zaie, herri menderatu bateko kide izateko zorigaitza izan dutela, bai? Euren herria ez dela herri normal bat. Euren herrian arrotzak direla nagusi, espainolek eta frantsesek agintzen dutela hemen gurean, violentziaren erabileraren bidez, indarraren bidez, menperatu gaituztela, eta horrela jarraitzen dugula mendeluzez, baina egoera hori ez dela normala, ez dela bidezkoa, hori azaldu beharko diegu, euskerak bizi duen egoera, Frantziar eta Espainiar imperialismoaren errua dela azaldu beharko diegu, eta saiatu, euskal naziotasun sentimendu hori txertatzen, eurengan. Hori izan beharko litzateke eskoletan euskararen salbatzeko egin genezaken bete behar garrantzitsuena. Karo, kontua da, egin daiteke hori, egiten da hori, sistematikoki, nire ustez, ez da egiten. Ez da egiten ikastoletan, eta ez da egiten publiko deitzen diren eskoletan. Topa daitezkeela salbuespenak edo irakasle bakan batzuk, edo bakan batzuk baino gehiago, saiatzen direnak horrelako mezuak zabaltzen eta bar, bai, baina salbuespena dira eta dena kontra dute eta ezin gara engainatu zentzu horretan. Beste alde batetik, egitezkotan non egin daiteke hori erresago. Publikoa deitzen den sare horretan, non titulartasuna badakigu norena den, edo txikia izan da ere autonomia apur bat duen beste sare horretan, ikastolen sarean. Nik uste dut ikastolen sarean errezago izan beharko zukeela lan horrek, egiten ez den, edo sistematikoki behintzat egiten ez den lan horrek, eta ni horretan naiz kritiko ikastolekin edo ikastolen elkartearekin ere bai. Kritiko naiz, baina ulerkor ere bai. Ulertzen dut ikastolen elkartearentzat ez dela egoera xamurra, ze entzuten duten kritika guztia, edo ia guztia, kontrako zentzuan da, bai? Ez dute alderdi politiko bakar bat ere, bakar bat bera ere, ez dute sindikatu bakar bat bera ere alde, bai? Abertzale deitzen diren alderdi eta sindikatu guztiak, normala den bezala, ze sisteman erabat integraturik daude, demokrazietara jolasten eta bar, nola ez dute egingo sare publikoa deitzen horren alde, ez? Euskal parlamentariak eta balin badauzkagu, Euskal eskola publika ere orduan badaukagu, eta nola defendatu orduan, ez? Publikoa ez den sare horrek ze zentzu dauka, ulergarria da. Horla ni kritiko naiz, ikastolen mugimenduarekin, ikastolen elkartearekin, baina ulerkorra ere bai. Ezin eskatuko diet, herri honetan ez dagoen
politikoki behintzat espaldin badago abanguardia bat, mugimendu bat, edo referente batzuk, edo intelektualen artean, edo idazleen, edo kulturgileen artean espaldin badago horrelako mezurik, kontrako mezuak baldin badira, ez? Ikastolako gurasook akonplexatzera, iristera lortu duten neurri handi batean, zer eska geni ezaioke ikastolei, zaila da. Baina niri horri buruz hitz egitea gustatuko litzaidake. Eta horri buruz ez da asko hitz egiten. Eta beste kontu bada, ze euskalduntasun mota ari garen eskaintzen, ez? Beste pasarte batean zioen euskalduntzen dutenak gure zonaldean behintzat eskola publikoak dira. Ze euskalduntasun mota eskaintzen ari gara? Ze euskalduntzen mota eskaintzen ari gara? Eta hor nik uste oso argigarria dela, eta niri entzutea baino asko zobe duzuela, Jose Manuel Odriozolaren liburu hau irakurtzea, noragoaz euskalduntasun honekin, ze oso ondo azaltzen du, ez? Zeintzuk diren euskalduntasun horren mugak eta ajeak. Berak ahoan bilorik gabe esaten du, ez? D eredua porrota da, apunte batzuk hartu ditut hemen. Ez gaitezen engainatu, hezkuntzan ari den orok ikusten du hori. Eta nik uste dut hau gakoa dela, ez? Hezkuntzan gabiltzanok ikusten dugu, zenbaterainoka den porrot hori, salbuespen txiki batzuk kenduta, da gero zerbait aipatzen du horren inguruan, eta ez badugu hori salatzen, neurri batean gu guztiok horren konplize bilakatzen gara, ez? Eta gero, gure burua engainatzeaz gain, agian herriaren zati bat edo gizartearen zati bat ere engainatzen dugu, ez? Ze jendeak esperantza handiak jartzen ditu, ez? Hezkuntzan, belaunaldi berrien euskalduntzean eta bar, eta hezkuntzak eskaintzen duen, gaur egunean eskaintzen duen euskalduntasun horrek muga handiak ditu, ez? Odriozolak muga horien arrazoiak eta argudiak eta zergatik ikusten dizkion muga horiek, berak laburtzen du oso ongi. Berak dio Eusko Jaurlaritzaren naziogintza sorreratik izan dela naziogintza erdaldun eta espainol bat. Eta orduan hezkuntza sailaren euskalduntasun hori ere antzeko zerbait, ez, bide beretik. Berak dio euskalduntasun horrek ez duela balio, euskara normalizatzeko, ez duelako erabilera sustatzen, eta ez dielako ikaslei euskal identitatea garatzen laguntzen. Berak dio, D ereduko ikasleen euskalduntasunak oinarrizko bi eskakizunetan egiten duela huts. Alde batetik, ez dituelako beharradinako gaitasun komunikatiboa duten hiztunak sortzen, ez dute behar besteko erraztasunik, eta erraztasuna gakoa da, ez? Duela gutxi Jurrebasok ere esaten zuen, ez? Euskaraz, erderaz baino errezago jardungo duten hiztunak sortzea dela erronka. Eta bestetik, eskolak sortzen dituen erdal elebidunen identitate eta atxikimendua ez dela euskaltzaletasunean barkatu oinarritzen. D ereduak ez du euskara hizkuntza nagusia duen gazterik sortzen erdara nagusi den eremuetan, eta lehen aipatzen duena, salbuespenak arnasgunetako ume eta gazteak dira, edo euskaltzale militanteen ardura pertsonala atzean dagoen kasuetan, kontzientzia hartze bat eta badagoelako hor. Berak dio, beraz, eskolaren bidezko euskalduntzeak euskalaren transmisio akademiko formala bermatzen du. Baina euskal kurrikulum nazionalik aplikatzen ez denez, euskaldun berrien euskalduntasuna axaleko kontu bada. Ez da benetako euskalduntasun bat. Berak askotan euskalduntasun hori, artikulutan eta bar ere askotan aipatu izan du, euskalduntasun etnokultural gisa definitzen du. Zergatik, hizkuntza baten funtzio nazionalak betetzen ez dituen estatus bat ematen diolako, ez, euskalduntasun horri. Hau ez dio berak beste liburu batean ikusi nuen, merezi du liburua irakurtzeak ere bai, batez ere hezkuntzan lan egiten dugunontzat, ikusteko ze desastrea den maila guztietan hezkuntza gaur egun. Liburua katalan batek idatzia da, Kataluniako ikastetxe edo hezkuntza publikoa du, jomugan, baina egia esan antzekotasunak pila bat dira, ez? Liburua irakurrita, berak aipatzen dituen adibideak eta bar, gure ikastetxetan ere antzeko zerbait gertatzen dela esango nuke, kasualitatez edo ez? Azkenean hezkuntza sistema katalana eta euskal hezkuntza sistema hau biak ere Espainiako hezkuntza sistema baino ez direlako, ez? Eta horregatikan horren besteko antzekotasunak. Eta hor liburu hortan esaten du, berak katalanari buruz dio, baina nik uste askotan euskarari ere aplikatu geniezaiokela,
Katalana ikasten dutela ikasle askok latina izango balitz bezala, ez? Hildako hizkuntza bat izango balitz bezala ikasten dutela, eta ez benetako funtzio nazionalak dituen hizkuntza bat bezala, bai. Orduan, bueno, bukatzeko liburuak merezi du, irakurtzea merezi du, baina beste bi gauza apuntatu ditut. Berak dio, begibistakoa dena, ez? Benetako nazio hizkuntzak gurean bi erdarak direla, frantsesa eta espainola direla, eta noski. Euskalduntasuna ez dela soilik kontu linguistiko bat, bai? Ez da kontu linguistiko hutsa. Eduki eta mami politikoa dauka. Ikastetxetan tabua den zerbait, ez? Ikasleei salbuespen oso bakanak kenduta, ean hor sartzen den hizkuntzaren auzia mami politikoa duen zerbait dela azaltzen. Eta berak die, euskalduntasun nazionala garatzen ez duen hizkuntza politika, gaur egungoa, espainolismo linguistikoaren morroi da, eta azken hamarkadak erakutsi dutela hori horrela dela, ez. Hau da, nire ustez, eztabaidatu beharko genukena, etengabe honi buruz, aritu beharko genukela, ikusi nola konpondu daiteken, nola zuzendu daiteken egoera hau, baina hau da nik topatzen ez duan eztabaida eta beti aurkitzen duana, betiko dikotomia faltsu horretan, publiko, pribatu, bueno, eta horrela gabiltza, ez? Baina nik benetan honi buruz hitz egin nahiko nuke. Nuestro pueblo, lo hemos dicho en muchas ocasiones, sabe lo que es migrar, tiene la memoria del exilio. Y hoy, ser vascas y vascos es hablar en wolof, en quechua, en árabe, en hasanía y en euskera en el patio de nuestras escuelas. Nik ez dakit zenbat wolof, quetzal, arabiera edo ez dakit beste hizkuntza hitz egingo ote diren Euskal Herriko patioetan, baina parlamentu horrek ordezkatzen omen duen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxeetan patioetan askogatik nagusi den atzerriko hizkuntza espainola da, eta espainola ez aipatzea eta atzerriko beste hizkuntza erabat minoritario horien pare jartzea euskera guztiz iraingarria iruditzen zait, baina neurri batean bizidun egoeraren islada tristea ere bai. Guk sistema justuago bat aldarrikatzen dugu, guztiontzat joko arau berak dituena, eta horretarako modu bakarra dago, titulartasun bakarra egotea, publikoa. Beraz, eta argi esango dut, gure eskualdean titulartasun ezberdineko ikastetxeak egotea segregatzailea eta euskararen kontrakoa da. Titulartasun ezberdineko ikastetxeak egotea, gure eskualdean behintzat, euskararen kontrakoa omen da. Titulartasun ezberdinekoak, gainera, bitxia da, ez? Eta askotan errepikatzen den eskema bada, ez? Denak sare publikoa ditzen den horretan ez dauden gainerako eskola guztiak zaku berean sartzen dira. Propio, pentsatzen dut. Orduan berdin dio, ikastola bat izan, edo Opus Deiko eskola bat izan, hauentzat kontraesan nagusia, titulartasunean dagoenez, publikoa ez dena pribatua esaten dute askotan, eta beraz, edo publikoa zara, edo besteekin baterako tratamendua jasoko duzu. Niri bitxia egiten zait. Eta gero, aldi berean bitxia egiten zait, gure arazo nagusia da guk ez dugula estaturik. Orduan, publiko esela izendatzen diren eskola horiek guztien atzean, badakigu ze estatu dauden, estatu frantsesa eta estatu espainola daude, horien atzean da, hori da, gustatzen ez zaidana, noski. Baina lortuko bagenu Euskal Estatu bat ere, ez dakit, niri elitzaidak gustatuko eskaintza monokromatiko hori, batzuetan gustatzen zaie, ez, kolore aniztasuna eta bar, eskola koloretsuen ideia hori, baina gero eskaintzari dagokionez, esaten dutena da, nahi dutena da, titulartasun publikoa izatea ikastetxe guztietan. Eta berriro diot, niretzat arazo nagusiena da, titulartasun publiko hori, zeinen esku dagoen gaur egun, baina titulartasun publiko hori Euskal Estatu baten baitan balego ere, niri elitzaidak gustatuko eskaintza monokromatiko hori, nahiago nuke, eta gainera mundu mailan badira adibideak, eta ez da oso urrunera joan beharrik, edo askotan ez da referentzi moduan jartzen diren iparraldeko zenbait herrialde modeliko horietan ere horrelako ereduak daude, non finantziazioa bai publikoa den, horretarako noski finantziazioa publikoa jasotzeko baldintza batzuk jarriko diren,
izan ez segregatzea generoaren arabera, hizkuntza izan da hila alakoa, dekretua noski jarraitu beharra, kuota kobratu ezin, ez dakiz nahi beste baldintza jarri, baina gero utzi ez, ekimen pribatuari bere eskaintza egiten, ez da nik hori askoz nahiagoko nuke. Ze estatu bat baino tresna uniformizatzaileagorik nekez topatu genezake, eta niri horrek bildurra ematen dit, ez? Eta gainera ikuspegi ezkertiar batetik egiten da askotan planteamendu hori, niri askoz aberasgarriagoa irudituko litzaidake hori, hezkuntza eskaintza titulartasun ezberdineko ikastetxetan gauzatuko balitz. Noski esan da bezala, aurrez aipatutako muga horiek guztiak jarrita, eta gehitu nahi beste, noski, irabazi asmorik gabeko elkarte edo instituzioek aurrera eraman behar izatea, hezkuntza zerbitzu hori, baina ez dakit, batzuk eskainiko dute, orain indarrean dagoen eredua, pantailak bazter guztietatik eta dena bilakatu jolas eta erakargarri ustez, erakargarri ikasleentzat, eta hori izan daiteke eskaintza bat, eta beste batzuk agian eskainiko dute beste eskola eredu bat non pantailarik ez den erabiliko, beste ikastetxe mota bat, edo beste batzuek dena klase magistralen bidez, edo beste batzuek naturalarekin harremanean, edo nizardakit, bai? Niri hori askoz gehiago gustatuko litzaidake. Eta berriro diot, baldin eta Euskal Estatu bat izango bagenu. Eta ja, Euskal Estaturik gabe, jakinik nor dagoen titulartasun publiko horren atzean eskatzea, eskaintza guztia publikoa izatea, beste adibide agian lokal xamarra da, baina lortuko duzue. Askotan publiko-pribatu titulartasunari dagokionez dikotomia hori hezkuntzan bakarrik zergatik planteatzen denez. Zarautzen badira abuztuan oso jarraian diren bi festa, alde batetik abuztuak 11-12 Santa Clarak dira, Zarauzko azken portua Santa Clara tarifa talde auzoetan egiten diren, ospatzen diren festa batzuk. Festa horien atzean jai batzorde badago, auzoko bolondresek antolatzen dutena, noski udaletxearen laguntza eta finantziazio publikoa jasotzen dute, oholtza jartzeko edo 1000 ekitalitarako, baina euren ekarpenak ere eskatzen dituzte, auzo, etxez etxe, titulartasunari erreparatzen baldin badiegu bakarrik jai batzorde hori ez da publikoa. Titulartasun pribatuko jai batzuk dira, baina Zarautzen, ez dakit, oro har, adostasun maila handia dago festa horiek herrikoiak bezala izendatzeko. Eta aldiz, handikan 3-4 egunera hasten dira Ama Birjinak, non egitaragua ia 100% udalak, beraz, erakunde publiko batek nahi baldin bada antolatzen dituen, eta berriz ere nahiko adostasun maila zabala dago, herri mailan festa horiek kritikatzeko orduan, ez direla bate parte hartzaileak, udalak antolatzen duela guztia, hori, herritarrak ez garela festaren parte sentitzen, ikusle hutsa garela izan estropadetan, pilota partidak edo zu artifizialetan, baina hor nunbait dikotomia horrek ez du funtzionatzen, orain ez dut entzun, agian entzungo du egunen batean, baina kritikatzen azken portutako jai batzordea kritikatzen, hori titulartasun pribatuko talde bat delako. Edo, ez dakit, oraingoz ez dut entzun, baina agian laizter entzungo dira ahotsak korrika kritikatuz, korrikaren atzean AEK dago. Eta AEK titulartasunari dagokionez, pribatua da. Gazteak ginenean ere, niko gogoan dut, gaztetxe garaitan eta autogestioa zioten kamisetak generamatzan soinean, ez? Eta hori, udalari eskatzen genion, gaztetxe pribatu bat nahi genuela, berak eskaintzen zigun gazteleku publikoaren aurrean, ez? Hor nunbait ez zuen, hor ere ez zuen funtzionatzen publiko-pribatu dikotomia horrek bitxia da. Irakasleak gaixotzen dira edo lizentziak hartzen dituzte, baina ez beste zentroetan baina gehiago. Eta kasu hauetan ordezkoak etortzen dira. Eta batzuek gure eskola eta hezkuntza proiekturako oso profil egokia dutenak. Match egiten dugu. Eta eurek ere gurekin jarraitzeko gogoa adierazten dute, baina ez daukagu horretarako eskumenik.
Itunpeko pribatuek bai. Euren barne prozedurak jarraituz nahi duten langilea kontratatzeko aukera dute. Eta gustukoa ez badute, aio pelaio. Guk berriz patatekin jan behar izaten ditugu. Eta patatekin jaten ditugu baita ere, hezkuntza publikoan sinesten ez duten administrazioko langileak, irakasleak, udal teknikari eta kargo politikoa duten alkate, zinegotzi eta abarrak. Eta ez dago eskubiderik aizue. Gure etxean ditugu eta gure kontra egiten dute. Itunpekoetan imaginatu ezina da horrelako gauza gertatzea. Gurean eguneroko ogia. Ezin dugu horrela lan egin. Funtzio publikoko langileek lan egiten duten erakunderen mesedetan jardun behar dute. Eta bestela, agur benur. Momentu batean esaten du, gure etxean ditugu eta gure kontra egiten dute. Nik ez dakit nork egiten duen noren kontra. Ni behintzat ez daukate zertxo ere ez, publiko deitzen den eskola horretako ez langile, ez guraso, eta are gutxiago ikasleen aurka ez. Neu ere ikasle izan nintzen, instituto publiko deitzen den horietako batean ikasi genuen, bideo batez esan, gainera, segurazki politikoki nire bizitzan gehien eragin didaten bi pertsonak, gehien eragin didaten pertsonetako bi, gutxienez, irakasle izan dituela eskola horretan. Eta beraz, nien nago eskola horren aurka, ez dakit. Gaur hemen esan ditudanetatik baten batek ondorioztatu dezake, ni eskola horren aurka nagoela ehuneko ehunean, edo ez, nik eskola horren aurka ez dut ezer, nik eskola horri honen aupa diot Ebrotik behera. Nik nahi dut euskal eskola publiko bat, ez espainolen eskola publikoa. Baina, era berean, konstiente naiz, gaur egun dagoen egoera dago, ez dakit, ikastoleen sarea ere iristen den tokiraino, herri askotan ez da ikastolarik, hiri askotako auzo askotan ez da ikastolarik. Orduan, eskola publiko deitzen den horrekin ere, bizi behar dugu. Eta nien naiz hasiko zenbat eta okerrago hobe dioen teoria hori babesten, egia da, publiko deitzen den eskola horrek ere eboluzio bat izan duela ez, eta gauza batzuetan zerbait hobetu dela, nik hori ez dut ukatuko, eta pozgarria da, eta saiatuko gara, horko partaide garen neurrian, hori gure interesen alde noski hobetu dadin. Ni zentzu horretan enago horren aurka. Eta gero ez dakit, agur benur horrekin zer esan nahi duen, ez dakit, purga ideologiko bat eskatzen ari ote den edo zer, ez dakit, larria litzateke, baina horrela interpretatzeko, beste interpretazio posiblerik ez dut ikusten, ez? Hori esaten duenean agur benur, pentsatzen dut gu kaleratzearen alde legokela, ez dakit, niri kaleratzen hasita, ez dakit, euskara maila negargarria duten irakasleak tokatu zaizkit, inoiz ondoan, haiek kaleratzea lehenago eskatuko nuke. Txantxa moduan hartuko dut, larria iruditzen zaitez, horrelako zerbait eskatzea. Ikastetxe aukeratzeko bigarren arrazoia, instalazioak. Zer esango dizuet ba? Estilo nordikoa, diseinu minimalistak, espazio irekiak, kolore zuria eta egurra bazter guztietan. Hauxe dio oraingo modak, aterpeak eta natura elementuak aurre eta atze goi eta be. Pikler, Montessori, dena casual. Baina dena oso garesti kasualitatez. Zenbat zero? Berdin du. Batzuek dirutza handiak lortzen dituzte hemendik eta handik. Bai, auzolanean eta herritik, baina baita banketxe, higiezin enpresa eta nola ez, borondatezko kuota, ez barkatu, ekarpenetatik ere. Eta bitartean gure herriko eskola publikoetan duela 30 urteko adreilu gorriak ikusten dira, inbertsiorik apenas izan duten telatu eta fatxadak. Pentsatzen jarrita, instalazio dagokionean ikastetxe zaurgarriak ditugula esango nuke. Zaizu iruditzen? Beste kontua da, zait horren beste inporta, baina nik uste dute erantzun bat merezi duela, ez? Hor, kontakizun bat egiten da, ez? Bizikleta erdoildua, gurpil zulatua, versus, ez dakit, bide honetan
mozketa hauetan nahien ez, baina bideoan aipatzen du ez, eraikuntza faraonikoak, hemen daude, itunpeko ikastetxetan, eta higiezin enpresetatik eta banketxetatik sekulako dirutzak lortzen omen ditugu, eta gero gure ekarpen edo kuotetatik ere bai, ez dakit. Hor bada diskurtso bat, ideia hori elikatzen duena, ez? Sare publikoa deitzen den horren prekarietatea versus itunpeko ikastetxeak, noski guztiak zaku berean, eta ez da bideo honen kasua, baina oro har sare sozialetan ere hori ere aipatzen da, ez? Ikastolen elkartekoak ez diren, baina ikastola izena duten zenbait ikastetxeren adibideak jartzen dira, ez dakit igerileku piztina pribatua dutela aipatzeko, eta bueno. Diskurtso hori aspaldiko diskurtso bat dena, neurri batean, ez? Gogorarazten didan aspaldiko diskurtso bat, ez? Lotzen duena ikastolen mugimendua, edo nahi baldin bada, abertzaletasuna, mugimendu burges batekin, ez? Zaharra diskurtsoa, baina gaur egun bere bertsio berrituan ere nolabait entzuten da, ez? Hori da diskurtsoa edo kontakizuna, baina gero datutara etortze baldin bagara, datuek beste zerbait diote. Duela gutxi Jon Sarasuak Uprilusoko artikuluan ere referentzia aipamen bat egiten zuen honen inguruan. Eta, datuei erreparatuz hor bada txosten bat, hezkuntza Euskadin, Euskadi beti bezala, hauentzat, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara mugatzen da, hezkuntza Euskadin 2021-2023 izena duena, zertxoa zaharkitua gelditu da, baina nik dakidala behintzat ez da berritu txosten hori. Eusko Jaurlaritzak eta Euskadiko Eskola Kontseiluek egin zuten txosten hau, ez da ikastolek egindako txosten bat. Euskal Eskola Publikoa deitzen den horren atzean dagoen instituzioek publikatu zuten. Eta hor, inork kalkuluak egiaztatu nahiko balitu ere, 271. orrialdera eta 231. orrialdera jo behar da. Eta hor agertzen dira, eskola publikoa deitzen den eskola horretako ikasle bakoitzeko batazbesteko gastua zenbatekoa izan zen 2019-2020 ikasturtean, eta gero gastu hori bera itunpeko eta eskola publikoko guztiak, Euskal Hezkuntza Sistema Publikoa, edo deitu nahi duten horren ikasle guztiak hartuta zenbatekoa den gastua ikasle bakoitzeko ere agertzen da. Eta orduan, kontua da, kalkulu errex batzuk eginda, edo nork egin ditzaken kalkulu errex batzuk eginda, hor agertzen dela publiko deitzen den sare horretako ikasle bakoitzeko batazbesteko gastua 9.878 eurokoa izan zela ikasturte hartan, eta aldiz, itunpekoen gastua 4.151. Itunpeko ikasle bat, hezkuntza sailari, publikoa deitzen den sare hortako ikasle baten kostuaren 42% kostatzen zaio. Edo beste era batera esan da, sare bateko ikaslea 2,5 aldiz garestiago ateratzen zaiola hezkuntza sailari. Sare publikoa deitzen den sareko ikaslea, itunpeko sareko ikaslea baino 2,5 aldiz garestiago ateratzen zaiola. Orduan, ez dakit, kontakizun hori, diskurtso hori, bere kabuz erortzen da datutara joz gero, berriro diot, hezkuntza sailaren datuak dira, ez dira ikastolek edo nik asmatuak edo nork kontrastatu ditzake. Horren atzean dauden arrazoiak, ugariak izan daitezke, nik ideia batzuk izan ditzaket edo susmo batzuk izan ditzaket, zerk eragiten duen gastu desberdintasun ikaragarri hori. Ez dudanez frogari, niretzat gordeko ditut, baina zenbakiek hori diote. Eta beste era batera esan da, Zarauzko ikastolaren kasuan, publikoa deitzen den eskola horretara bideratzen den diruaren erdia
bideratuko balitz Zarauzko ikastolako ikasle bakoitzeko, Zarauzko ikastolak eluke ekarpenik kobratu beharko funtzionatu ahal izateko. Bai? Erdia iritsiko balitz, eluke ekarpenik kobratu beharko. Gero norberak atera ditzala kontuak. Gero ez dakit, itunpeko ikastetxetan askotan aipatzen da, ez? Segregazioa sortzen duena dela, askotan aipatzen da, ilegalak diren kuotak edo guk esaten dugun moduan ekarpenak kobratzeak, ez? Eta, bueno, zaku berean, itunpeko guztiak zaku berean sartzeak ere badakar, ez hori, ikastetxe batzuetan, elitista horietan, agian ikaslea bakoitzeko hilabetean ordaindu behar den ekarpena edo kuota 300-400 eurotan egon daiteke. Zarauzko Salvatore Michelena ikastolaren kasuan, gure kasuan, 3 seme-alaba ditugulako, baina, bueno, 2 edo bakarra izan da ere antzeko zenbakiak dira. Ez da 2 eurotara iristen eguneko ikasle bakoitzagatik ordaindu behar den kopurua. Bai? Zarautzen, 400, 500, 600 mila eurotan saltzen diren apartamentutan bizi gara, baina segregazioa sortzen duen gauza bakarra nunbait da, Zarauzko ikastolak eguneko 2 euro kobratzen dituela ikasle bakoitzeko. Ez dakit, bitxia da, ez dakit, eta enuke gai honekin frivolizatu nahi, eta nik badakit iturri honetatik jakin ere urte askotan zailtasun ekonomikoak zituzten familiei ez zaiela ezertxo ere kobratu Zarauzko ikastolan, gainerako gurasoek hartu dutela bizkar arazo ekonomikoak edo zailtasun ekonomikoak zituzten familia horien gastua. Hori hala da, urte luze zala izan da. Gaur egun beka sistema bat indarrean dago eta bar, baina era berean esan behar dut, jakin badakidala, familiaren bati etzaiola aurrez bermatu, etzitzaiola kobratuko zertxo ere, aurrez ezin zitzaiola hori bermatu, eta nire ustez hori larria da, kezkagarria da. Nire ustez familia batek Zarauzko edozein ikastolaren aldeko autua egiten duenean eta arazo ekonomikoak dituela adierazte baldin baditu, bermatu egin beharko litzaioke, bai edo bai, doakotasuna, hori nire iritzia da, urte luzetan egin den moduan, bai? Baina uste dut, kontestuan jartzea ere garrantzitsua dela, bai? Ze hemen badirudi segregazioa dela ikastetxetan bakarrik gertatzen den zerbait. Eta nik uste dut ikastetxetan gertatzen dena dela islada bat, ez? Segregazioa batez ere ekonomikoa gizartean dagoen arazoa da, eta ikastetxeetan ez da areagotzen eta are gutxiago ez da konpontzen. Bai? Maila sozioekonomiko desberdinetako haurrak elkarrekin jartzeak ez dakit ze puntutaraino laguntzen dien askotan haur hoiei. Ez dakit, arazoa baldin bada eguneroko 2 euro horiek ordaindu ezina, ez dakit panik, eskolaz kanpoko jarduera makina bat badaude, diru hori baino askoz gehiago kostatzen dutenak, ingeleseko akademiak edo dantza eta ez dakit zer, edo kirola gaur egun ere bai, zenbat ordaintzen den, edo musika eskola, naiz eta erakunde publiko baten esku egon hor ere kuotak daude, ez dakit, batzuek nunbait segregazioaren arazo nagusia eskolan bakarrikan ikusten dute, eta ni uste dut arazoa segregazio sozioekonomikoa ari baldin bagara behintzat, askoz larriagoa dela eta esango nuke kasik eskolarena gutxiengoa dela, ez? Gela berean sartu arren, batzuon seme-alabak gero oporraldia iristen denean ez dakit nora eramango ditugu, edo arratsaletan ingeleseko akademietara joango dira, edo nizadak eta ginen batean arazoa dituenean dentista pribatu batengana joko dugu, eta beste batzuk ez. Eta hori ez da konpontzen ikastetxe berdinera eraman da. Edo batzu biziko gara jabetzan ditugun 400-500 eurotan baloratutako etxetan, eta beste batzuk alokairua ordaindu ezinik. Edo 60.000 euroko furgonetak izango ditugu, eta beste ezin dute auto bat erosi 7. eskuko ezpada, eta bar. Orduan hor arazoa badago, gizartean dagoen arazoa da, baina nunbait batzuetan ikusten dugu arazo hori soilik eskolan ematen dela eta ez dituzte hori denik gaia planteatzeko erarik zuzena eta benetan diote, ez dakit.
Eta gero beste kontu bat hori da, zenbakiek zer dioten, zenbatekoak diren askotan kuota ordain ezin horiek. Zarautzen eskola publikoa deitzen den horrek, gutxienez hiru eraikin baditu, batek Orokieta izena du. Orokieta izena du gure amona zenaren eta haren belaunaldiko askoren maistra izan zen baten omenez, Doña Masi, bezala ezagutzen zuten, gure amonak eta oso irakasle ona omen zen, asko omentzekien. Zarautzera iritsi zen, ez dakit zehazki noiz, baina badakit 36ko gerra aurretik iritsi zela. Orduan Zarautz arnasgunea zen, zarauztar gehienak ia elebakarrak izango ziren, euskal elebakarrak, baina Doña Masik ez zuen sekula euskeraz ikasi. Kontrara, bai lortu zuen belaunaldi oso bat erdalduntzea, erdaraz irakatsi zien, beste gauza askoren artean, eta nik ez dut ukatzen, beste gauza horiek guztietan oso ona izango zenik, baina bera etzen euskaldundu eta belaunaldi oso bat erdaldundu zuen eskolari esker, jakina, eskolak atzean militarrak eta errepresio aparatu bortitz bat zuen horrelako arrakasta, ez? Gaur egun ere izango bainu eskola bat eta atzean horrelako indarra duen aparatu bat, agian lortuko genuke, lortzen ez dugun euskalduntze hori. Baina deigarria zait, ez? Euskal eskola publikoa omen den horren eraikin batek, oraindik ere horrelako merituak egin zituen irakasle baten izena izatea. Eta beste eraikin batek, gainera, bitxia, ez dute euskaratu egin ere izena, ez? Lanbide Heziketako zentrua da, eta Monte Albertia izena du, kokatuta dagoen tokian garai batean, txalet eraikin bat zegoelako, izen hori jarri ziotena, falangearen alberge edo ostatu moduko bat jarri zutelako, Franco bera etorri omen zen, hura inauguratzera, eta Monte Albertia lanbide heziketa zentrua du oraindik ere, Monte Albertia mendia, Legutio inguruan dago, eta 36ko gerran gudari eta miliziano gehien hil ziren guda baten oroigarri edo jarri zioten izenura. Gaur egun oraindik ere mantentzen duena, ez dute euskaldundu, Albertia mendia edo ez horrelako lanik ere ez dute hartu. Monte Albertia lanbide heziketa du izena. Detaileak dira, baina ez dakit detaile esanguratsuak dira, ez nik horri euskal eskola publikoa deitzea, ez dakit panik. Hirugarrengo zentruak Lizardi izena du, Xabier Lizardi poetaren omenez, han ikasi genuen gutako batzuk. Ez dakit ze pentsatuko zuken Lizardi jakingo balu beste bi eraikinen izena zeinen omenez dagoen, ez? Eta berriro diote, bitxikeria moduan, baina nik uste dut adierazgarria dela, ez? Ezin diogu gure buruari tramparik egin, eta orain, agian ez dut uste, ez, horrelako indarrik duanik, baina agian aldatuko diote izena bi eskola horiei edo bi eraikin horiei, ez dut uste. Orain arte egin ez badute orain hortan hasiko direnik, baina izena aldatzeak ere ez du izana aldatuko, ez? Eskola hori lehen ere esan dut, ez dut ezer bere aurka, bere langile, bere guraso eta bere ikasleen aurka, bertako langile naiz gaur egun, baina kontziente izan behar dugu hori ez dela euskal eskola publikoa da ez dela inoiz izango euskal eskola publikoa. Hori onartzen ez baldin badugu, abiapuntu eskasa dugu, eta beti katramilatuko gara gutxien interesatzeidan eztabaida antzu horretan, ez? Publiko-pribatu dikotomia faltsu horretan, eta ez dut uste hori denik bidea. Eta azkenik, berriz ere, lehen oso argi esan ez baldin badut behintzat, ez du ala inolako asmorik polemikarik sortzeko, inora ez talamaten gerra banderizotan sartzeko, Nagoreren bideoa baliatu baldin badugu da, puntu asko, eztabaidan dauden puntu asko jorratzen dituelako, ez dute zertxo ere Nagoren aurka, pertsonalki ezagutzen dut, laguna dut, hurbilekoa dut, ia familikoa,
asko estimatzen dut. Lehen aipatu dudan berak ordezkatzen zuen plataforma horren inguruan mugitzen diren guraso asko ere lagunak ditut, lankideak ere bai. Ez dut polemikatan sartu nahi, saiatu naiz errespetuz hitz egiten eta zerbaitetan hanka sartu baldin badut, barkamena eskatzen dut alde aurrez. Baina, neurri batean lasaiago gelditzen naiz, maila pertsonalean ez dira inolako onurarik ekarriko bideo hau argitaratzeak. Baina egunerokoan askotan ateratzen den gai bat denez eta ezin denez 2 minututan norberaren pentsakera agertu, nik uste dut bideo honek horretarako gutxienez balio baldin badu, gustura gelditzen naizela. Eta berriro diot, ni naizela gaur egungo ikastolen defendatzaile sutsuaren rolean jarriko, oso kritiko naiz, eta gustatuko litzaidake, benetan eztabaida zentratuko balitz, garrantzitsuena den horretan, nola euskaldundu gure aurrak, ze euskalduntasun eman nahi diogun gure aurrei, ze gaur egungo sistema honen porrota erabatekoa da, eta nik uste dut hori esan beharrekoa dela.